Nafarroako parlamentuak 1978ko Sanferminetan izandako gertaerei buruzko artxiboak desklasifikatzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Polizia lege berri bat hitzartzeko prest daude orain Ezkerra eta Ahal Dugu. Abenduko datuek frogatu dute igidurak daudela oraindik esako urtekian eta Nafarroko gobernuko teknikariek lanak gelditzea aholkatu dute. Lab sindikatua konbenioaren dirua politika sozialetan inbertitu dadila aldarrikatu du. Iruñeko udalak etaren biktimak oroitzeko lehen plakak jarri ditu. Iruñeko udalak 22 neurriko energia plan bat aurkeztu du autonomia eta burujabetza energetikoa areagotzeko. D ereduan izena ematera deitu dute udalek eta Euskarabideak. Maiatzaren 20an ospatuko dute Sortzenen festa Iruñan. Albisteekin hasteko Nafarroako parlamentuak 1978ko Sanferminetan izandako gertaerei buruzko artxiboak desklasifikatzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Polizia Germán Rodríguez hil zuen tiroz 1978ko uztailaren 8an. Nafarroako parlamentuak 1978ko Sanferminetan izandako gertaerei buruzko artxiboa desklasifikatzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Urte hartan polizia Germán Rodríguez iruindarra tiroz hil eta beste 10 pertsona balaz zauritu zituen. UPNek bere babesa agertu dio Nafarroako gobernua sostengatzen duen laukoak eta PSNek aurkeztutako mozioari. PP abstenitu egin da. Aurrera atera den mozioan 1978ko Sanferminetako gertaerei lotuta estatuko administrazioan dauden gai, dokumentu, informazio, datu eta objektu guztia desklasifikatzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Horrez gain, mozio hori ministroen kontseiluari bidaltzeko ere galdegin dio. Bakartxo Ruiz EH Bilduko parlamentariak deitoratu duenez, ia 40 urte geroago oraindik ere itxita jarraitzen dute gertaerei buruzko dokumentu ofizialek. Gertaturikoa estaltzeko interes politiko egon zela salatu ostean, orain beste pausu bat eman eta biktimen erreparazioa egiteko garaia dela azpimarratu du. Iñaki Iriarte regionalistak ere ebazpenaren alde mintzatu da. Iriartek adierazi du Germanen senideentzat terrorismoaren biktima ororentzat eskatzen duten gauza bera eskatzen dutela, egia, justizia eta erreparazioa. Geroa baiko bozeramale den Koldo Martinezek egia, justizia eta erreparazioa eskatu du biktima guztientzat, baita Germanen aurreko eta ondorengoentzat ere. Laura Perez Ahal Duguko parlamentariaren esanetan bere burua demokratatzat duen alderdi bakar batek ere ezin du justifikatu basakeriaaren arduradunak babesten jarraitzea. Inma Jurio sozialistaren hitzetan jardun hori zerk eragin zuen eta nola gertatu zen zor diete aitortza eta erreparazioa merezi duten pertsona horiei. Eta azkenik Ana Beltran Popularrak PPren abstentzioa justifikatu du gaia Nafarroako parlamentuaren eskumena ez dela argudiatuta. Polizien lege berri bat hitzartzeko prest agertu dira orain Ezkerra eta Ahal Dugu. UPNek bertzalde egungo legea baliogabetu eta 2007ko lege indarrean jartzea proposatu du. Urrian Nafarroako parlamentuak atzera bota zuen poliziaren foru lege proiektua eta Nafarroako gobernuak zein EH Bilduk eta geroa baik kolpe politikoa jaso zuten. 3 hilabeteotan mugimenduak izan dira foru zengoaren barruan eta orain bi sindikatu korporatiboek babestu egin dute urrian EH Bilduk zein geroa baik egindako proposamena. Sindikatu horien baiezkoa ikusirik Ahal Dugu prest dago lege berri bat bultzatzeko eta Ezkerrak beste alderdiei helarazi die ez duela oztoporik jarri nahi. Hartara, bigarren aukera bat izan dezake polizien legeak, laukoaren barruan lege horren edukia negoziatzen ari dira eta akordioa egonez gero hurrengo asteetan aurkeztuko dute. Egoera konplexua da, 2015ko martxoan Yolanda Barzinaren agintaldi amaieran orduko oposizioak 2007ko legea aldatzea onartu zuen. Lege hark besteak beste proposatu zuen goi kargudunei soldata jaistea eta aurreztutako diru hori foruzainen soldatak igotzeko baliatzea. Sindikatuak alde azaldu ziren, baina goi kargudunen artean haserrea piztu zuen ekinaldiak.
Legealdi honetan berriz gobernuak 2018ko lege aldatu nahi izan du. Maria Jose Beamonten departamentuak proposatu zuen egungo foruzengoaren egitura zurrunegia dela etorkizunan eskumen gehiago hartzeko erronkaren aurrean. Hainbat neurri proposatu zituen, tartean, proba fisikoengatik urtero izan ohi dituzten 128 orduko konpentsazioak kentzea. Alta, lege proiektu horren aurka gogor egin zuten foruzengoko 5 sindikatuek. Denborarekin ordea, APF eta SPF sindikatuek jarrera malgutu zuten. Jarrerak gerturatu arren, EH Bildu eta Geroa Bairen azken orduko proposamenak ez ziren aski izan eta akordio sindikalik gabe ahalduguk eta ezkerrak lege proiektuaren aurka bozkatu zuten. Testu inguru horretan, UPNek proposatu du egungo legea baliogabetzea eta 2007ko egoerara itzultzea. Sergio Osaias parlamentariaren arabera, egungo legeak ez du funtzionatzen desastre hutsa da eta foruzengoak eraginkor izateri utzi dio. Haren ustez, 2007ko legea berriz ezarrita testu berri bat eraiki daiteke eta aho batez onartu. Saiasen aburuz gobernua tematua dago 2018ko legearekin. Legealdi honetan bigarren aldia da UPNek proposamen hori aurkeztu duela eta bigarren aldiz PPek ezik gainerako alderdiek atzera bota dutela. UPNek 7.700 euro ordaindu behar izan dizkio Podemosi Pablo Iglesiasen adierazpen batzuen kontra jarri zuen salaketak gaizki atera zaiolako. Alderdi eskuindarrak dagoeneko ordaindu ditu Iruñeko lehen instantziako epaitegian 7.700 euroak. UPNek Pablo Iglesiasen kontra jarritako salaketa dago auziaren hasieran. 2016an Alderdi Moreko buruzagiak Iruñan egin zituen adierazpen batzuen ondoren UPNek auzitara eraman zuen. Iglesiasek ustelkeria eta nafar guztiei egindako iruzurra leporatu zion Yolanda Barzina buruzuen aurreko Nafarroako gobernuari kanekin gertatutakoa gogora ekarriez eta erregimenaren gobernuak ustelkeria maila eskandalagarriak eduki zituela esanez. Adierazpen horiek alderdiaren izen onaren kontra egiten zutela argudiatuz, UPNek epaitegietara jo zuen, baina epaileak ia zebatzi zuen Podemoseko buruzagiak esandakoak adierazpen askatasunerako eskubideak babesten dituela. Sententziak gaineratu zuenez, kargu publikoak dauzkaten pertsonek beti dute aukera handiagoak kritika publikoak jasotzeko, hori gabe gizarte demokratikoak ez baita existitzen. Ez hori bakarrik, kostu judizialak UPNek ordaindu behar zituela ere ebatzi zuen epaileak. Albiste gehiago utzizkigu gaurko lagunak. Abenduko datuek frogatu dute igidurak daudela oraindik ere esako urtegian eta Nafarroako gobernuko teknikariek lanak gelditzea aholkatu dute. Zalantza haunitz izan dira hasieratik esako urtegian handitzeko egitasmoaren inguruan. 1985an onartu zuten handitzea eremuaren geologiari buruzko azterketa zorrotzik egin gabe. Ordutik ordea atzeratu egin dituzte epeak eta aurrekontuak handitu eta handitu, horiekin batera areagotu egin dira arriskua eta herritarren ezinegona ere. Esako urtegiaren gunea jatorriz ezegonkorra da, flix materialez osatuta dago eta mugimendua haunitz izan ditu. Antonio Casas Zaragozako Unibertsitateko geologoaren ustez, seguruenik duela 10.000 urte hasi ziren luiziak, eremuaren arazoen jakitun egonik ere, urtegiaren edukiera irukoizte erabaki zuten Espainiako gobernuak eta Ebroko Ur Konfederazioak. Azkenean bikoiztu egingo dute volumena, 480 hektometro kubiko ditu eta 1.069 izango ditu. Casas eta beste hainbat geologo 1986tik ari dira esako urtegiaren arriskuak ikertzen, baina konfederazioak eta gainerako erakundeek ez diete jaramonik egin. Herritarrek eta taldeek urteetan exigitu diote Nafarroko gobernuari eskatze zala nazioarteko balezio txosten independente bat, esa handitzaren ondorio sorturiko arriskuak zein diren aztertzeko. Nafarroako gobernuak teknikariak iaz egindako ikerketa baten emaitzak bultzatu da, urrian jakinarazi zuen nazioarteko aditu independenteen ikerketa bat eskatuko duela eta urtengo aurrekontuan sartuko duela kostua. Gobernuko teknikariek hain zuzen ere, ohartarazi zuten zalantzan handia daudela presaren segurtasunaren inguruan, lanak gelditzea gomendatu zuten. Halaber, azaldu zuten konfederazioak gutxietsi egin dituela urtegi handitzeko lanen arriskuak eta ikerketa independente baten beharra ere aipatu zuten. Esa gehiagorik ez kolektiboak txalotu egin du gobernuaren urratsa.
Hasieran, 2009an ezarri zuten urtegia handitzeko lanak amaitzeko epea, baina atzeratuz joan da. Gaur egun 2021an jarria dute epe muga. Adituen ustez hala ere gehiago geroratuko dira. Ikusteke dago zer gertatuko den lanak amaitu ondoren urtegia betetzeko asmoa du konfederazioak, baina adituen ustez hori eginez gero ezinezkoa izango da gutxieneko segurtasuna bermatzea. Lau sindikatuak bertzalde konbenioaren dirua politika sozialetan inbertitu dadila aldarrikatu du. Lab sindikatuak Nafarroako ordezkarien batzarra egin du Kondestable Jauregian sindikatu honek 2018 urteari begira dituen erronken inguruan aritzeko. Ekimenaren amaieran parte hartzaileek manifestazioa egin dute parlamenturaino, konbenioaren negoziazioan berreskuratu diren 250 milioi euroak hezkuntzan, osasungintzan, enpleguan, industria politikan eta babes sozialetan inbertitu dadin eskatzeko. Labeko idazkari nagusi Igor Arroyok zentzugabekeritzat jo du Madrilek ezarritako gastuaren sabaia delakoaren ondorioz Nafarroan dituen baliabideak inbertitu ezin izatea. Arroyoren ustez, hauxe baldin bada Nafarroak duen autogobernua iruzurrutxa baino ez dela dio. Ildo honetan, Nafarroako gobernuari naiz parlamentuari inposaketa honen aurrean planto egitea eta Nafarroaren burujabetza defendatzea eskatu die Arroyok. Laben iritziz, autogobernuaren burujabetzaren edota erabakitzeko eskubidearen eztabaidei irekitzeko unea da. Epe motzean, berreskuratutako baliabideak Nafarroaren garapen estrategikoan inbertitzeko akordio politiko eta sozial zabal bat proposatzen du Labek. Epe erdian berriz, Nafarroaren estatus berria definitzeko prozesuari ekitea beharrezkotzat jo du. Eta Iruñako udalak etaren biktimak oroitzeko lehenengo 2 plakak jarri ditu. Eta Iruñan eragindako 27 biktimen oroimenezko eta omenezko lehen 2 plaka jarri ditu udalak Joseba Sinon alkatea jakinarazi duenez. Alfredo Agirre Belaskoain ikaslea eta Angel Postigo Mejias polizia oroitzeko plakak jarri dituzte hain justu ere. Horrela bada, Nafarroko parlamentuak eskatuta Iruñeko udalaren bozeramaileen batzordeak 2017ko martxoaren 23an hartutako erabakia bete egin duela azpimarratu du Joseba Sironek. Atentatuak izan diren hiri eta herri guztietan adostasunez eta familiaren oniritziarekin plakak jartzeko eskatu zion Foru Ganberak Nafarroako gobernuari eta udalei. Alfredo Agirre oroitzeko plaka Xabierko jaitsieran jarri dute, Angel Postigorren plaka berriz Marcelo Zelaieta Etorbidaren eta Bernardino Tirapukaleen arteko lotunean jarri dute, errotxapean. Asironek esan du aurrerantzean plaka gehiago jarriko dituztela biktimen inguruko informazioa jasoala. Asironek azaldu du Iruñean bizi diren 5 familiarekin harremanetan jartzea lortu zuela udalak. Ekimenaren berri eman ostean 2 familiak berehala eman zuten beren oniritzia eta udal ordezkariak haiekin bildu ziren. Biktimen senideekin egindako topaketak hunkigarriak eta aldi berean saminez betetakoak izan direla azaldu du eta bilera guztietan errespetua eta zintzotasuna nagusitu direla gaineratu du. Oroigarriak jartzeko ekimen hori amaitu ostean eta Iruñan hil zituen 27 pertsona komentzeko ekitaldi publiko eta ofizial bat egiteko asmoa duela iragarri du Asironek. Eta Iruñako udalarekin jarraituz 22 neurriko energia plan bat aurkeztu du autonomia eta burujabetza energetikoa areagotzeko. Hiri ekologiako eta mugikortasuneko zinegotzi ordezkari Armando Kuenkak eta Iruñeko udaleko energia berdearen zerbitzuko zuzendari Joel Dozik aurkeztu zuten plana atzo goizean izandako prentsaurrekoan. Ekintza plana autonomian eta burujabetza energetikoan oinarritzen den hiri ederu jasangarri bat ezartze aldera 22 neurri jasotzen dituen proposamen bat da eta horien bidez lortu nahi da eguzki energia ekoizteko instalazio fotovoltaikoetan egindako inbertsioa areagotzea, halako instalazioak etxebizitza partikularretan sustatzea, aurrezkia eta energia eraginkortasuna suspertzea eta herritarrei prestakuntza ematea. Plan horretan jasotako neurriak gauzatzeak proposatu dituen alorraren kalkuluen arabera 926.250 euro joko dituzte 2 urten zehar 2018 eta 2019an. Iruñean energia trantsizioa egiteko estrategia bat da eta haren bidez udalak hiriarendako energia eredu berri baten aldeko konpromisoa adierazten du. Hona hemen esku hartzearen ardatz nagusiak, energia zerbitzuak udalaren esku jartzea, energia berriztagarriak ekoiztea arlo
publikotik zein pribatutik, energia eskaria murriztea aurrezkiaren eta energia eraginkortasunaren bidez, pobrezia energetikoaren kontrako borroka eta gizartearen implikazioa. Proposatutako ekintza planak 22 neurri jasotzen ditu, 6 ardatzetan banatuta 2 urten gauzatzeko kronograma batekin. 2018an energia elektrikoa merkaturatzeko udal enpresen proiektu azkain beste neurri batzuk lehenetsiko dira, hala nola, energia berriztagarrien ekoizpena prestakuntza, pobrezia energetikoa eta udal araudia. Eta aurrematrikulazio kanpaina ate joka dugun honetan D-ereduan izena ematera deitu dute udalek eta Euskarabideak. UPNek, PPek, PSNek eta Ezkerrak gobernuari eskatu diote ez lehenesteko D-eredua. Eleaniztasuna, esperientzia eta kalitatea 3 oinarri horien gainean zedarritu dute Nafarroan D-eredua sustatzeko kanpaina instituzionala. Nafarroako gobernuak Euskarabide Institutuaren bidez eta 24 tokiko entitateek ondu dute egitasmo elkarlanean otsailaren 1 zazpira bitarteko aurrematrikulazio kanpainari begira. Hautatu hezkuntza euskaraz, hautatu D-eredua izeneko kanpaina herrialdia osora zabaltzeko asmoa du administrazioak. Egitasmoarekin bat egin duten tokiko entitateek Nafarroako biztanleria gehien hartzen dute Euskarabideak nabarmendu duenez. Izan ere, kanpainara batu dira Nafarroako udalerri eta mankomunitate handietako batzuk, Iruña, Barañain, Eguesibar, Sakana, Zizur Nagusia, Berriozar, Uarte, Burlata, Orkoien eta Agoitz besteak beste. Euskarazko ereduan izena emateko arrazoien artean, Nafarroako Euskarazko irakaskuntza zentroek 40 urtetik gorako denboraldian pilaturiko esperientzia pedagogiko zabala aipatu du Euskarabideko zuzendari Mikel Arregik. Bestalde, eleaniztasunaren balioa azpimarratu du Unai Lako Agoizko alkateak tokiko entitateen izenean. Nafarroan 2016-2017 ikasturtean lehen aldiz eskoleratutako 6.341 aurren artean 130ak D-ereduan eman zuten izena. D-ereduaren aldeko kanpaina aurkeztu zen egun berean, UPNek aurkeztutako mozio bat onartu zen Nafarroako legebiltzarrak atzo. Aurrematrikulazio kanpainak irizpide objektibo, ekitatezko eta informatiboen arabera egitera premiatzen du gobernua, aurreko urteetan D-ereduari lehentasuna eman zitzaiolakoan. UPN, PSN, PP eta Ezkerraren botuei esker atera zen aurrera. Eta albisteekin bukatzeko hurrengo maiatzaren 20an ospatuko da sortzen den festa. Poliki baina gelditu gabe halaxe dabil ikaskilo hezkuntza komunitateko barraskiloa, urratz txikiak eginez gauza handi eta ederrak lortzen ditu sortzen elkartearen arabera. Hala irudikatzen dute euren eskola eredu ere, ibilera motelekoa atzean inorru ez uzteko konpromisoa duelako. Hori berretxiko dute aurtengo sortzen jaian ere, maiatzaren 20an eginen dute Iruñeko Antoniuti parkean. Jaiaren ikurra eta leloa aurkeztu zituen sortzenek atzo Antoniutin bertan egindako agerraldian. Iazko jaiaren protagonista izan zen ikaskilo barraskiloak lagun berri izanen du aurten Euskarakilo barraskiloa. Hori izanen da aurtengo ikurra, Slow eskolaren balioei Euskararen aldeko aldarriak gehituta. Gertuko hezkuntza publikoa, plurala eta burujabe aldarrikatzeaz gainera, Euskararen aldeko mezua indartuko dute aurtengo festan. Iazko ereduari jarraikiz, bestalde, aurtengo sortzen jaia ez du eskola bakar bate prestatuko. Eskola anitzeko hezkuntza komunitateko kidek antolatuko dute jaia, gurasoek gehien bat auzolanean elda lantaldeka. Maiatzeko festa zarago gainera hainbat ikuskizun eta ekitaldi antolatu dituzte datozen hilabetetan hezkuntza komunitate horiekin elkarlanean. Egunon izanen da aurtengo leloa, eguneroko hartu emanetan lehen hitza euskaraz esateak duen garrantzia azpimarratzeko. Goazen orain astebururako eguraldiaren pronostikoa zen izanen den ikustera. Ostiralean berriro ere euria egingo du, euri gehien ipar isurialdean egingo du, baina noizean behin tanta batzuk iritsiko dira hegoaldera ere. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta egunaren bigarren zatian indartsu egingo du. Bolada gogorrekin eta oso gogorrekin kostaldean eta mendinguruetan. Temperatura maksimoak 2 gradu jaitsiko dira.
Larunbatean eguraldiak bi aldarte ezberdin erakutsiko dizkigu, goizean euriak atseden emango digu eta hego-mendebaldeko haize suabea ibiliko da. Arratsaldean aldiz fronte bero bat iritsiko zaigu eta euritara joko du Kantauri isurialdean, bereziki ekialdean, non euria ia etengabe egin dezaken. Arratsaldean haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da eta zakartu egingo da bolada gogorrekin haizegunetan, bereziki kostaldean. Temperaturak aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Igande euritsu esnatuko da ipar isurialdean, goizaldean eta goizeko lehen ordutan espero da euri gehien bereziki ekialdean. Goizak aurrera eginala atertzera egingo du eta ostarteak irekiko dira. Gauean ostarteak zabalak izango dira barnealdean. Mendebaldeko haize zakar ibiliko da goizean kostaldean, temperatura pixka bat igo egingo da. Urtarriak emeretzi ditu gaur, hortzirara da, goazen egunako utzizkigun albisten errepaso egitera titularrekin. Nafarroako parlamentuak 1978ko Sanferminetan izandako gertaerei buruzko artxiboak desklasifikatzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Polizia lege berri bat hitzartzeko prest daude orain ezkerra eta aldugu. Abenduko datuek frogatu dute igidurak daudela oraindik esako urtekian eta Nafarroko gobernuko teknikariek lanak gelditzea aholkatu dute. Lab sindikatuak konbenioaren dirua politika sozialetan inbertitu dadila aldarrikatu du. Iruñeko udalak etaren biktimak oroitzeko lehen plakak jarri ditu. Iruñeko udalak 22 neurriko energia plan bat aurkeztu du autonomia eta burujabetza energetikoa areagotzeko. D ereduan izena ematera deitu dute udalek eta Euskarabideak. Maiatzaren 20an ospatuko dute sortzenen festa Iruñan. Eta hausi izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta astegurua izan. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.